Gaur erantzi eguna ospatzen dugu, aurten hemen Urduñan. Berez gure festa 25ean da, baina aurten kintoak denez, aurreratu egin dugu. Eta gaurko gitaragoa izango da, dantzetan ibiliko gara, badakizue erauntzi dantza taldea, dantza talde bat denez. Guk ospatzen duguna gaur da gure taldearen egipena. Orduan pozik gaude ea zelan ateratzen gure taldeak nola doan eta hori ospatzeko denok batu gera jateko. Gero egingo duguna da gaurko gitaragoa, izango dugu dantza plaza bat, dantza poteoa izan dugu jadanik, bingoa eta baita jolasak, herri jolasak. Guztira, momentuz ondo joan da, hasiera goiz prestatzen, baina batetan hasi da gure gitaragoa eta ea zer ateratzen den, pozik gaude ea jendeak nola hartzen duen. Bai, egia da, eguraldia ez dela onena, baina hori ez du inporta. Erantzian ez taldeak, orain gaurtik aurrera izango dugun egitaragoa, izango da otsomaioak izango dira gure alarderik importanteena. Eta bitartean, hemengo herriko festetan parte hartuko dugu. Orduan gonbidapen osoa duzue nahi duzuenok, gu ikustera eta parte hartzera, eta plazer bat izango litzateke uda honetan zuekin egotea.